esango dugu ere bai, jendeak ez dakiela, albistegietan bada ere, bueno, giro egoten dela, ez? Jende normala zaretela. Egon badago. Zure txikitzeko bideo baten esaten, han muerto 2 pingüinos En el Polo Norte. 2 pingüinos se han muerto. Albiste txarrakin plan gestionetazu esen bozinoiek edo... Bilboko jaietan esan zidaten joateko a la plaza de toros. Ez barkatu baino beste gauza bat jarri, porque eske hori ezin zango dut egin, horretarako dago klausula de conciencia. Zesua Nueva Yorkean. Zesua Nueva Yorkean. Garai hortan izango zen boom bat, gaur egon ez. Sexualidad iparre ite yo. Eta esateu, es una parada de autobús camino a la homosexualidad. Trantsizioa, mitiko trantsizioa. Txikian nintzenean, oso lotxatian nintzen, oso lotxatian. Lagun gutxi eduki ditut beti. Amari atentzioa deitu zion hori telebistan aukeratzea praktikak. Hemen Euskal Herrian jende asko bizi da abeltzaintzaz, eta zuk hori nola bizi duzu? Nik onartzen dut euren bizimodua dala, eta nik nau beraien kontra badakidalako betidanik hemen egin den gauza bat dala, ni momentu honetan nau ados. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? Kaixo zelan, Ondo, hemen estudio hontan topatzen ditugu errealitate asko eta desberdinak oso, malen zurain, eta oianez, duela minutu bat, no llego a vieja. Eta ni, oindala 5 minitxu, nire problema kontetan, zuei hemen esaten eskak eske ez da izerrein, eskak eske zeingot, eske normala bentsantzatzue. Eske, benetan zaiz terapia da, guretzako. Benetan zaiz terapia, eta momentu honetan izena pixka teatro. Teatro, bai. Kaixo. Bueno, a ver, aldo teñori pixkat regliaz da txarto gonda, ez, aldo teñori. Bai, claro, baietz. Gaur zoro aixi daukazu? Ez. Bueno, igual gero etorko atzu, Igual gero? Etorko atzu? Etorriko atzu. Atera ginenean San Sebastianetan, Donostin. Ai, Dios. Zebat jende gelditu gintuen, Oiartzungo neskak, atera zutela kanta bat, Oiartzungo panterak. Eixe! Eta astontan izan dut buruan, Oiartzungo paltera, dut, bai, osea, ezin izan dut burutik atera. Ai, ama, itziz lagondo pasagoan duna. Bai, jendea, oi ama. Baina, anekdotak eukigen duzen orgabaz, be. Jendeak jakingo balu. Bai. Orgabaz, eske, en fin, enoi komenteta. Ez. Komentaulekin gauza bakarra da, bueltako, Zer esan behar duzu. autobus hartu gendule. Buah. Eta autobusi... Spoiler, ez naiz ezertaz akordatzen, bale? Autobusin bakotxak euken zeregin bat. Aitzen zeregin esan, konzentreti espotetako, da nire zeregin esan, konzentreti ez lokatzeko ze maps neuken, eta neuken aitzio albun. No zeltzega. Segun esto gulen para ahí pasau, no zeltzega. Segun no sé que, de repente bajatzega, eta esa hostia aitzik. Tía, no puedo más. Kentzen jo zapato. Kendo nituen zapatak? Pues endo zen kendo. Ni ez daiz akordatzen. Vale, igual ez. Ez que da zausten, ez izen dule geisha da Buah, nik laminga. Kriston oinetako minanitako venga. jekine. Buah, me muero. Gogoratzen dut, osea, ez dut gogoratzen. Ai, ama, deldu ginen, tortilla bat Escena. eitzen, endikako itxaue, hainoa lagun bat salan, sofan, lo. Egia da, tia. Ai, ez dena ez dut gogoratzen. Osa, daukatola lagunaren bat, baina gogoratzen dudan bakarra da neuzkan botaka egiteko gogoak, osa, benetan. Kampeona baten, ni urrengo egunean esaten, komuna kampeona. Komuna kampeona. Telo, ez dakit nola ez nuen bota, osa. Aitzezko ergaz pixka paso egin. Ke ba? Ez que zera inbesterako izan. Bai, baina... No voy a dejar que un hombre me tenga lo que tengo que hacer. Ai, ama, que bueno. Bueno, hori da anekdota baten parte. No voy a dejar que un hombre... Es que ze lotxa, tío. Beste anekdota baten parte izan, topau gendu legaba hortan, Euskal Herriko famatu bat. Nor? Bueno, famatu asko. Nik ikusi nuen Isma Konkiz. Bai, hori bai, baina famatu geisha topau gendu zen. Ah, bai? Bai. Vale, orain. Eta famatu horiekin egon ginen. Bai, bueno, eta telefono zitzegin beste batekin ere bai zen lotxa. Bai, eta, ai ama egixe, eta famatu horrek, bueno, gauza batzuk kontauzko esan. Kontu da ondino ez da la imprensa rosa, tamen ondino segule kontau. Nire itzidan esaten horietakoren bat, aitzi, zu puto amiz, nola? Ai ama, untxakordo bate, bai. A ber, eske sartu ginen taberna bata.
Eta topau gendu zen euskal sektore bateko enabilez errezaten, baina euskal sektore bateko kide batzuk. Bai. Eta taberna baten, justo bik, ez dakit de repente se pasaba aquí, baina gozin gaba oso esaten, aitzi, eske, ai ama puta amis, eske nire idoli. Horietako batek, bai. Bat, egozan zuri Ai, porque dana esatu ondo... Bueno, ez dut euskalkiaren informazioa emango, baina batuan esango dut, dena esaten duzu, bai, porque, eske olako, eske, claro, ez que risas, eske no sé, que... Bai. Entzun izan balute beste atalen bat, ez lukete berdina pentsatuko. Claro, eske gaina hoxe esan gendun, esan gontzen, zuek ez tozu entzuten benetan, sabes, eta zebestelan, batzutan bota izegu, puigitan bat. Puigitan bat, edo beste. Bai. Bueno, sin más, muixu bana, bi pertsona hauei, jatorrak izan ziren. Oso jatorrak. Jatorregiak behar bada. Jatorregiak behar bada. Bai. Ez beste batzuekin. Hori da. Bueno, keinu txiki bat amari, ekarri dizkigula bere frutaren dako hemen sagarra eta marrubia eta mandarinak eta... Ez que munduko nena da, Kristina, Bueno, bai. Bueno, a ber, nik eskatu dizkiot. Aitzi gauzatxo bat, galdetu xozu Kristinai ia seri edo argizaixe pintxotzen fruteize, hau brillo hau da de anuncio, De anuncio? Hau brillo hau? Claro, kalitatezko produktua dauka bakarrik. Kalitatezko produktua jaotela platanu eta mandarino, hau brillo hau da. Brillo, Monda, bela holan. Bai. Ai, orain akordatu naiz ere, aurrekoan Iruñan egon nintzen, pilota partidu bat ikusten lagunekin bazkaria, ez dakiz zer, eta gero parrandan irten ginen hor. Eta, jende askok esan zidan, bai, tal, neska batek, ustut, Ana deitzen dela, euskara ikasteko baliogarria zaiola, eta euskaltegian dagoela, ez dakize bat edo ateratzen, eta hori superpolita da. Gero Irun Berriko beste neska bat, ere bai, bueno, hemendik agur bero bat, sin más, hori, aipatzea. Eta egin nahi zuela podcast bat, eta ez dakizer, eta animatuko ditugu podcastak egitera. Animaukeuz. Ein, behitxu guzlan hasi ginen, Aitzi berren etxein hor. La puerta, pero este puto podcast. Ai, ama, bueno, total. Holan hasi ginen, eta behitxu, datorren astin, bueno, ez da datorren astin, baina, bueno, gutzako datorren astin daukeu guau plataformaren aurkezpena. Bai, aipatu genuen, bueno, eski ordena, eski betikoa. Aipatu genuen. Bai, zegoratu orain guau plataforman gaudela ez EITB podcasten. Wow. Zakit leku honean uzten dion honek plataforma berari. Berez da gure audioa, horregaitzi da guau. Baina, bueno, guau esan genke behitxu, hasi genke erabiltzen guau, gure reakzio diferentitako, tipo, arritxute gauzerin, guau. Gara las crías de guau. Bai. Guauko muñekak. Guauko muñekaga. Vale, minutxu baduko basik entzularen galdera, a ber? Bueno, eta... Bueno, bai. Norden zure. Malenek tabeta pizten duenerako minutua pasada. Vale, listo. Ezio sinestu. Benetako entzularen galdera bat. Ai, egia da. Benetako. Ezkau da benetako. Entzulak aipatu ostean, orain, beste bi entzule super fidelak. Hau ez da, guk sekuestrauteko lagun bat, holan grabogune, eta Miramoneko fondo dukena. Ez da. Bai. Maita Leire. Maita Leire dira. Leire ez dugu hainbeste ezagutzen, Mai bai, gure zuzeneko saioetara etorri izan da dira, uste Zarauzkora etorri zirela. Mitika Maizian. Eta mutil bat, orain ez dudala bere izena gogoratzen. Ena kortan eube. Baina, bueno, musu bat hemendik ere bai, hor egoteagatik. Oso ondo. Beti. Pasen entzuta. Ki, zertan? Ez que... Bueno, pasa una estarri xaurrazetik barretaro bat eitxa. Bueno, tarta de fresaren barri. Tarta de chocolate, zera. Bueno, bai, entzuna ingo dugu Maita Leireren galdera. Kaixo! Gu Leire eta Maili gara. Tamen da gure galdera. Zuek estanurtarrak izango azinate? Zer izango zen planeta honetara iristean egingo zenuketen lehen gauza. Aio! Eskerrik asko. Maita Leire, gaina galdera originala. Kristona izea igartzen da horre. Bai. Kristona, Jesus! Hor, erramun bezala, kasi. Ai, ama, erramun, joder. Erramun, jo. Horre utzitzen, Eutzi, klaro. Tipo zu autobusin eusten, horre guen bera. Zurek ermintzo dira. Horrekon ditxu izten. Erramunek?
Erramunek deitu egin zaitu eta ez duzu esan ezer orain Bai, de arte. hecho, aurrekun, karo, eske ja biherretik kanpo neuen, eta deitxu izten da ezin izenotzen hartu. Erramunek Baina WhatsAppa kaptura dauka. batatan otzen, zizanoan, ostras, inosenoan imaginauko, nire bizitzan, pasauko zanik, de repente, WhatsApp, Erramun Martikorena. deike. Hemen dukezue. Oianek dio, gonbidatu behar gonbidatuko dugula. dugu. Erramun Martikorena deika malen altura. A ber. Bai. Ahí va la leche. Bai, ez, a ber, ez dauke misterixek, amaika entzuteko saioko kudeaketa bat itxeko zan. Vale, Ez dauke beste misteriorik, baina bideo bat esango zet. Erramon! Etorri! Eta beste lan geu jungoa. Bai, gorrira. Hori da. Vale. Bueno, nunago zelarretan ure peleko hartzaia. Besterik gabe, bueltan gurekin izango dugu gonbidatua, Andrea Arrizabalaga. Edo arriba las bragas. Bueno, ez egin spoilerrik, tia! Ez que oso txiste ona. Bai, gero ulertuko zu ezeba. Bai, bueno, bueltan besterik gabe, Andrea Arrizabalaga gurekin. Txikitako nobiete despetxatu batek Andrea arriba las bragas deitu zion eta geroztik tipori damututa bizi da fijo. Albistegietako aurkezlea, kazetari antiespezista, mundu vegano baten alde, animalietatik eratorritakorik gabe bizi dena eta horren aldeko apustua egiten duena. Sopelan bizi den galdaka oztarra ikusentzunezko gradua amaitu eta ETB-en bekadon sartu zen. Geroztik lehenengo lerroan ikusi dugu. Kalean, platoan eta orain ere bere Instagrameko sukaldea ikusi dezakegu. Txikitan albistegi amateurra egiteko afizionatua, inteligentzia test batean emaitz ononak ateratakoa eta kazetariena ardura publiko handia dela uste duena. Horrek behar bada migraina bat edo beste eman dio, naturarekiko errespetu eza eta konpromezu faltarekiko borrokan, bidean, gure saioan geldialdia egin du. Beretan sabizeko fauna ontara, ongi etorria, emango diogu berari. Andrea Arrizabalaga Lorenzo! Ze polita Lorenzo, bai. Bai. Kontuan izaten dugu. Bai, amatxuren abizena. Zelan, Andrea? Oso ondo. Ondo. Bai, eskerrik asko gonbidapenagatik. Zuri, etortzeagatik. Bueno, plaserra beti. Bai. Hau albistegi xetatik oso diferenti da, hortik Bai. urtetik. Bai. Bai, oso ezberdina, bai. Hombre, eske giroa ezberdina da. Ni albistegietan beti nago, edo saiatzen naz, serio. Eta, bueno, egoten. Orduan, hemen egongo da giro alaia. Espero dut, ezta? Bai, esango dugu ere bai, jendeak ez dakiela, kamara atzean ere, albistegietan bada ere, bueno, giroa egoten dela, ez? Jende normala zaretela. Egon badago, bai. Eta zuepe problema daukezu ezela, zuepe triste eta posik ote zariela nahi txorrolan egon. Ez? Claro. Batzutan ez dozu barre egin nahi, eta barre egiten dozu zeo zer gertatu egin delako kamararen atzean, igual ikuslek ez dute ikusten, baina gu bai, eta barregura dekozu, edo beste batzutan triste zauz, eta ez dakize albiste dagoen, igual alaia dana, eta zu serio zauz, eta ni berez bastante serio jartzen naz kamararen aurrean, eta orduan, bueno, bakoitza bere zera dauka, ez da? Andrea, gauzat esango zut. Zure elkarrizketi preparetan eginen zure elkarrizketa diferentik ikusten, eta bereziki zure gauza batek barregori mosten, Ai, ze ona. topeta sinelako zure txikitzeko bideo baten esaten, han muerto 2 pingüinos en el Polo Norte. En el Polo Norte, 2 pingüinos se han muerto. Oso ona da. Eta horrek akorda bere esten, Oso polita da. nipe berez txikitzetik nahi bala izen kasetari xe, nik nitxu nahi txen albistegi amateurrek. Nik esango txut, txikitan enuen esaten kasetaria izan nahi nuela, baina aita kameralaria zan, urte asko izan zan, igual 20 urte baino gehiago, eta orduan kamera beti zegoen gure etxean. Orduan, pues, justo gabonak eta gero, neukan panpin baten kutxa, eta horregaz egin genuen telebista, eta ni sartu nuen, bueno, sartu ez, jarri nuen kutxaren atzean, eta egin nuen nire albistegia. Ze ona. Eta dana zan, animalen inguruko albistegia, orduan, eske, claro, aita kameralaria, eta gero, en su tiempo libre, argazkilaria, natura argazkilaria. Orduan, grin hori edo azia, nik uste dut nire aitaren gandik datorrela, beti egon zan gure etxean animaliaren baten, ezta? Pues igual triku bat topatzen zuela basoan, pues zaurituta edo, eta etxera eroan zuen espinete jarri genion izena.
Eta ja ondo zegoenean, berriro bueltatu, edo urraka batzuk, oso, ez dakit orain, baina bere garaian oso normala zan eiztariek, edo ez eiztariek bakarrik, baizik eta pues, igual nekazariek, urrakak daude beti hortik, eta nekazariek hil egiten dituzte batez ere amak. Eta orduan, behin aitak topatu zuen kabia, baina bakarrik txitekin edo kumeekin. Orduan, ekarri zituen 3. Eta bat ezin genuen askatu, porque geratu zan oso txiki, no se desarrolló, da orduan geratu zan un poco ahí Agustina deitzen zan. Eta hori egon zan gugaz, vamos. Orduan, hori esan nahi nuena zan, hazi hori aitaren gandik datorrela, zen nire aizpa ere veganoa da. Orduan, eske izan zan un poco reakzio en cadena. Harremana dauka beraz, denak. Nik uste dut baietz. Beti naturarek lotura hori landu genuela, aita ez da veganoa, osea, ez? Baina, bueno, lotura hori beti oso gertu euki dugu, edo oso buruan, ez da? Eta horrek zure bierra itxeko eran edo momentu ondan zure bierrin sekulo afektau izetzu, bueno, nire kasun adibidez, akorretana behin toka batela kubritzi zezenen evento bat. Zezenen evento bat? Da nik eneban inungo, pentsau ineban gainera esan eban, igual veganon batek ikusizkero. Eta gero, ineban da enotzen buelta geixamon. Baina oin pentsa dutela, zuk zeitxozu kasu hortan. Tarako dago, erderaz esaten duguna klausula de conciencia. Eta ni hasi nintzenean beste telebista batean, orain ja ez da existitzen, baina bueno, Bilbo Vision zan, eta Bilboko jaietan esan zidaten joateko a la Plaza de Toros, de Bilbokoa, eta esan nion barkatu baina naz joan. Nintzen veganoa, 23 urtekin. Ez barkatu baino beste gauza bat jarri, porque eske hori ezin zango dut egin, ezin dut. Eta ez dut egingo, eta beste gauza bat jarri zidaten, eta horretarako dago klausula de conciencia. Zer egin nahi espadozu, ni orain ez nago kalean, ordun batzutan tokatzen zait ematea, nolabait esateko, nire gustukoak ez diren, edo ez da nire gustukoak ez direnak, baizik eta niretzako oso tristeak diren berriak ematea tokatzen zait, adibidez, hori basurden batidak bueltatu direla, eta ezin dut esan hori ez dodala kontatu behar da. Baina beste modu batera. Nik kontatuko dut, eta emango dut titularra, nik inoiz ez dut hori kontatu ona izango balitz bezala, zen niretzat ez da batzere ona, zen niretzat hiltzea inoiz ez da izango irten bidea. Ze imaginatu, ez dakit, adibide bat jartzearen, ez da, Kanarietan, atera da arau bat edo zera bat, ordenantza bat, hiltzeko katuak, kaleko katuak, arriskutsuak direlako para la fauna, eta bueno, gizarteari iruditu zaio hori krudelkeria badela, eta hola da. Ezke basurdearekin edo basurdekin egiten ari garena berdina da. Lo que pasa, ez dugula empatizatzen beraiekaz, eta dira, espezie bat molestatu egiten duena. Orduan, niretzat da beste espezie bat, katuak, behiak, txerriak, berdina dira, eta errespetua merezi dabe. Beste modu bat egongo da. Nik ez dut esaten, ez dagoela arazo bat egongo da. Noski. Ez badago nahiko txorik, basurde asko egongo dira. Hori, katea horrelakoa da. Ja, eta ez egingo dugu ba. Ez que beste era bat egon behar da. Baina garestiagoa izango da, klaro, hiltzea oso merkea da kasu honetan. Orduan, gauza da, zelan kontatzen dituzun gauzak. Ja. Albiste txarrakin slan gestionetazu esen bozinoiek, edo ikesizu separetan, bierrin zau esela jakitzen eta listo? Ikasi behar dozu, baina batzutan oso zaila da. Palestinako kontuagaz adibidez. Afektan dago, ez? Bai, zoaz etxera, pues eso. Oso txartu. Hautsita, bai. Da gainera konturatzen zara, batzutan titularretan dagoela, baina beste batzutan ez. Ez da zure editorearen errua, eske gizarteari ez zaio importa urrengo gunean, igual oso
dakit, triskantza handia egon bada, bai, albistea da, baina bestela, ez da albistea, eta oso urrun dago, eta nik batzutan pentsatzen dut, gure, beste gizakiei gertatzen zaiona, ez basaugu inporta, gizakiak dira, zelan kezkatuko gaitu animaliei gertatzen zaionak, ez da? Koniak hortan pandemixan momento baten ja, hainbeste albistegi ikusita, ja hainbeste beti bardinetako bita muertos, ez dakit zer, eta neurrixek, eta hainbeste jaldu nintzen saturazio punto bata esan ebala, gaurtik aurra enoie teleberrik ikusta. Emozionalki oso nekatuta. Bai, eta joneban bakarrik entretenimentuzko gauzak ikusta. Ziot imaginau, denpora osun bierrin eta hortan egon da, aktualidadin sartut eta adibidez, danaz pasadan amindala gitxi, saturatuta. Bai. Eta nik hori ulertzen dut, eta jende askok esaten dit, nik ezin dut ikusi, eta nik ulertzen dut, eta esaten dut ulertzen dut, baina ezin dozu informazio alde batera utzi. Topatu behar dozu oreka bat, ez? Entretenimentuzko gauzak ikusi, baina inoiz ez utzi alde batera informazioa. Ez dino teleberria, ez? Unai duzuna, irratia, albisteak, baina irakurri, informatu, porque bestela gizarte honetan eta estatu batuetan ikusi dugu gertatzen ari dana, da itzela. Eta ez bagaude informatuta, los Trump y los Musk irabazi egingo da, eta orain Europan sartzen ari dira. Orduan gu, egon behar gara informatuta beti, porque informazioa boterea da zentzu guztietan, eta egiten dugun guztia politika da. Guztia, hau edalontzia hartzen badut, hau politika da. Nire umearekin egiten dodananik, politika da. Nik jaten dodana platano hau edo txuletoi bat jaten badot, hori politika da. Erabakitzen ari naiz, zenolako mundua nahi dodan, orduan oso importantea da informatuta egotea, eta nik ere behar ditut nire tartetxoak eta deskantxuak eta. Enaz munduko pertsonarik trebatuena informazioan, baina egon behar da informatuta, eta jakin behar dugu zer daukagun aurrean, horri aurre egiteko, llegado el momento, ez da, behar bada. Edo, bueno, bazilatuak ez izateko behintzat, osea. Claro, eske batzutan ikusten ditugu titularrak eta ingelesesko hitz hori el clickbait, ez da? Bai, nik ikusi dut albistea, baina ikusi duzu titularra, baina ez egin hori, sartu, eta ez bakarrik medio batean, sartu bestean, entzun beste horri, naiz eta ez gustatu, entzun, eta gero konparatu, eta... Egia da, gauden gara jontan, oso zaila da clickbaita ez kontsumitzea, dena delako, super instantaneoa, 3 segundu, geratzen gara horrekin, aspertu egiten gara, inkreiblea da. Bueno, arriskutsua da oso. Eta, bueno, gero bebai jenti igual gero eta itxea fixetan dela komunikabidikin, ikusten dabelako igual, honek kontautekoa zena fixetan, honek kontauteku politizautea, honek kontauteku hori sortu da hor informazioan ganako mesfidantza bat, ez? Claro, baina eske, esan dut, dana da politika. Eta bakoitzak daukagu gure mundua ikusteko modua, eta hori politika da. Orduan, zelan kontatuko dodan nik gauza bat, nire lankide batek ez du berdin kontatuko. Eta hori politika da. Eske, eta guk badakigu ze medioak diren gure korrontekoak eta zeintzuk ez, eta baina gure korrontekoak ez direnak ere entzun behar ditugu. Jakiteko, por donde van a ir, ez da? Eta, claro, eske, egun daukagun gizartea da fast food, fast communication, fast dana, da, sauz Instagramen eta sauz tanta, eta nik ere bai, entretenimenduzko gauzak ikusten dut Instagramen, porque arte hori behar dut, memeak eta ikusteko, eta horrek, alaitu egiten nau, eta hori egiten dut, baina ez basait gustatzen, tikta, scroll. Tinderren ere bai, toko. Eta horrela gaude, baina hori esarrizkutsua da, porque, hori, esan dudana, batzuek nahi dutegu horrela ibiltzea. Eta gero gertatzen da, estatu batuetan gertatu dana. Ez dugu denporek ez dako? Bueno, gero beste tarte bat daukagu. Vale, bueltan gurekin izango dugu gure superkolaboratzailea. Jesus, baina zer ritmo itxuko hiek, venga ahí. Emaio neurra. Bueno, kaixo Maritxu, hemenduko gure asteroko kolaboratzaile, asteroku ez, baina gure favoritu bai. Hola Maritxu, zemuz? Ondo,
gaur nator, ezkain nahi serie bat ikusten hasi naiz, zein dut, hala, Zein? Wow. Serixe. Sex in the City. Sexo en Nueva York. Ah, vale. Sekula ez dut ikusi. Sesua Nueva Yorken. Zerasua Nueva Yorken, nun bai kemeintzat, inberko, esto atea zait. Lo kontua da, claro, bere garaian, claro, dara jakingo zu, bere garaian, egila da, izango zala, wow, de repente, emakumiak protagonista dian serie bat, sexuan inguruan hitzeiten, kriston, zion hor... Claro, bere garaian, Josuen garaian, sexuatik eta nahiko... Hori eta Friends. Hori eta... Ah, vale. Friends egero behitu berdet, a ber, beste antxia... Bain ditut, 2008ko antiajoa jantzi, eta, claro, gauza batzuk, ondo egin izpasatzen. Zuzuen hori argegin, ez dut, ondo egin izpasatzen, donde hay un buen salseo, dramon, emate hori, emakumiak, maitxasuna bakarri, eske azkenean, LGD, sexo Nueva York da maitxasuna, eta zea, eta zure maitxasuna bilatzea, bueno, entretenida. Baino, ikusi ditut, gazletxo batzuk, nahi izkizutela, komentau. Gauza hauek ikustia ondo dago, baino, kontuan uki behar dudala, 1988an, intzan, serie bat, orduan, pitxiz. Gauzatxoak daude. Bai, eta aktualizatu, ez da zer pasatzen, aizu, garai hortan izango zen boom bat, gaur egun ez du, guai, porque bidiak irikiko zituen gauza askoi, jende askoi, eta hau pasuek intzenuelako, baino, oain datuz, gauzatxoak, alde batetik. Qué nervios, hija. Flipau nun, dao atal bat, nun protagonista daola mutil batekin, eta mutil horrek esate jo bisexuala dala. Carrie Bradshaw. Eta neskan erantzuna bisexualidadian inguruan, menakat, bisexualidadia iparre ite jo, eta esateu, es una parada de autobús camino a la homosexualidad. Tranchizio, mítico tranchizio. Ja. Pero Bai. se ríen de... Osea, esan nahi izu. Manitxu gauzat esango zut. bisexualitatea. Hori izango da, 98ko pelikula baten, o serixe baten agertuteku, baina hori da, gaur Gaur egungo egun, jente asko, bai. pentsean da bena, Bai, ez que gauza Ez asko da daude... jurrinen. Ez gauza, beste gauza bat, adibidez, prota. Beti dago con el Mr. Big de los cojones. Mr. Big. Bai, Big. Big. Inoiz, serian, inoiz ez da besaten bere izena. Ja. Bera da Big. Bitu eniz? Da misterio bat. Big. Ai, eniz kontu. Gero, pelikulan bai, izena... Ai, agertzen da. nena, Eta orain pues beste zera bat egin dute, Ai. Nik ez dut ikusi, Pues baina... tengo que ponerme... Baina horre, el Mr. Big este es Mr. el Big. Big. el malote de turno. Pero malote, tal gamerrillo, pasa de la tía, que se pepa, pa. Vale. Besti atzetik. Haure gaur egun ez du super haue. O sea, bueno, nik bai, nahi me gustan los pringados. O sea, bueno, pringauak ez, barkau, a ver. Nire bikoteak Normalagoa. Zure bikotea horrela. Nei, a ver, es que mesedez normalizeuko dugu erakartzia ikete pongan la gente Buena. edukaua, ona, Claro, txintxua, joder, es que hori da berez sentimentala. logikoena. Osa, hoxe, bigeunke, dinot. Hola, 2008 Bai, lau, bai, bai. nun da, Hau, nun hau, gaude hau. onde. Gero beste alde batetik, osea, a ver, ni Mario Blanco bezala, eta nire oso kontra di joan gauza asko daude, baino, osea, berez, dia lau pija repelente, osea, behaien, Andreak buruarekin hola. Bai, Es que da, tan hemen, a ver, gero nahi gustatzen zaitela, baina dia hori, lau pija repelente, behaien arazua dela, ay, porque no tienes estos zapatos a la talla 39, es como, tía, vale. Komatxon artean nesken arazoak, ez? Jo, horrepa moren Zirenak. botozte baina, Jebila da. Adibidez, horrek Jarrila da. akorda bera dicho este TikTok beti ikustotela, diciendo palabras de chicas a mi novio que no entiende. Lip combo! Zer da hori? Daniolan, esiot. Ez da zer dan lip Bai, combo. Nik ere ez dut ulertzen. Claro, es que... Es que, ben, bueno, lip combo da, hau, baina barrendoste, o sea, Lip combo dau, Ah, vale. lip linerra eta espainetakoa... Bai, edo, bueno, itxosun mezkli espanak, bueno, pintxetako, baina barrindoste, baina horre bidixuk izten dabe, eneskon konbertsazioik izango balitzele ez bakarrik, makiaji buruz, ulei buruz, Bai. parkatu, baina horri buruz, eski igual euneko bat haitxo berba. Bai, izan daiteke, baina... A ver, baina ez bada da, hola, baina- baina azkenean horren funtsan daun konsumismoa da, bueno, pues que nahi gauza, hainbeste gauza eroste dituela, nahi, osea, itetela urtian gauza jertze bat erosi, ez gama, demos on compra her, baina da hori, gero azkenean ez, aparentzia, osea, igual, ez dakazu tipak, ez daka diruik, etxe bat, ez dakitzen bat urte lanian, no sé, etxe bat erosteko hipotekan sartzeko diruik ez daka, baino daka un fondo de armario, es como, wow. Osea, aparentzi puta batzea, da hori, Ja. hori gaur egun bazione, Baita ere, Horrela. hombre. Bai. Jendia, muertos de hambre, baino, ilia ondo, enda, erropa,
Gero gehiena dakauna nik uste itxura ni bezala dakauna. Gentzida zara sozialetan, Ojalá. zaso baten tendentzia bat ipin izan, bueno, ez da tendentzia, baina moda bat ipin izan sare sozialetan argazki xekatateko norberana estan kotxiaz, tipo, kotxe super lujoso bat argazki xatan norberana nahi txez izen, ba, bueno, emoteko, kotxe hori daukezule, ez dakiz, obizeko zaren, ez? Baina nork egin zuen hori adibidez. Bueno, enoi ezata, baina bazeuen genti hori eitxe bana. Baina influencerrak. Influencerrak batzuk. Edo kaleko jende... Kaleko jenti beste batzuk. Influencerrape, bai? Kaleko jenti, bai? Baina, en fin, azke, bai, ez baina hola gea, oza, parientzia, jende asko ja, parientzia moitze jo, preokupago gaude kanpokuakin barruko bati, baina da, azkenian horrati daude, bueno. Gero baita, azkenian emateu, pena bat izan, Nueva Yorken ongoan diversidadiakin, eta egon goian jendiak ere eta, lau emakume txurif, normatiba, super, ultra, mega, ez como, serio ez daula ezer gehiago, pixka pena mateizu, zezatezu, jo, bere seria, en si, tope guai dago, gauza pila ongo zian, berritzaileak tal, baina, bueno, a ber, garai hortan, izan berda, garai hortan, izango zala guau, tal, ba, bueno, guazen evoluzionatzea da, guazen gauza gehiago egitea. Garai hortan bai izan revoluzionari xu? Bai, ba, bueno, eske entretenimenduzko seria garai hortan horrelakoa ziren, eta justo lau emakumeen serie bat kontuekaz eta esan egon. Orduan izan zan, bai, aintzindaria, baina nik orain berrikusi dut, eta, bueno, ba, orain, beste puntu batean gaude, entretenimendua edo entretenitzeko, ni egon nintzen behar nuelako zeu zer entretenitzeko garai horretan, eta berrikusi nuen, ba, hilabete batean, edo... Eta gustatu zitzaidan, pues, 20 urte atzerago egin nuelako. Ja. Eta sentimendu hori, piztu zitzaidalako, ez da? Baina, zuk esan duzuna, garai hortan, ez geunden preocupata, pues, si bisexualidad, la siguiente parada de no sé qué, era, bueno, pues, bai, o ez dakit, o sea, eta homosexualitatea garai hortan, con pinzas. Bai. Bai. Egia da gaur egun... Eta gainera gertzen zan, beze, Carrie Bradshawren lagunik onena serian da homosexuala. Baina, normalizatu plumakin eta zea da, dibes ez da, oza, daude baina ziren normalizatzen hori egon basegoela. Orduan, ondo alde hortan, baina gaur egun eta gauden puntutik ikusita, eta duzu, pues bueno, baina garai hortan egin zuten bere, bueno, pausotxoa. Gaur egun ere, gaur egun egiten diren produkzioetan egia da, diversidade asko handiagoa ikusten dugula, zorionez, baina gauzatxoak ere falta dira horrez. Diversidadea bai badago, baina, jo que se, eta gero eta gutxiago, baina uste duzu neska potoloarena egiten. Ezin du beste paperik egin. Beltzarana, bueno, kasu hontan igual ez da, inbeste, baina... Orain ere falta da. Osea, igual bai... Eta zure azentuak initzen, da, esan ni beltza naiz bai, baino Andaluzien bizi naiz, eta nik Senegaleko azentua ez dakat, eta horako gauzak esatezula. Baina, bueno, dia, pixkanaka, bueno, basartzen, zea, bestia. Nik esan nahetena da, jende bai ikusi hau, baino gero etorri berriz 2024 bueltan. Bale, ez gero 1988an estankauta. Nahi kuellu. Eta 2024 ikusten din gauzape, ikusteko alde kritiko batetik ze. Gaur egun dobesan gauzape ez pentsau... 25ean gaude. Ja. Nik esan dut hasieran, bai. Zaudete 24, eta ja, dudatan egon nahi. Bai, kostatu estoy ahora mismo. Kostatu egiten da, claro. Orain urte hasieran gaude, otsaila da, ja. Bueno, ni maietzera arte ongo nesaten 2024 seguru. Bai, esto bete zait. Baina, bueno, nesketxok hori izan da. Ikusiko dut. Bezke, pasazitzaitan iguala, nire pelikula favoritua, baina favoritua, nire txikitako Los Ángeles de Charlie zan ere, bueno, Cameron Diaz, bueno, eta, baina, osea, mundua salbatzea zuazte, hola, peto iztu likraskor, baina, odolik ez. Komodo. Olako takoiak ni, a ver, nena. Ez, nahi me flipaba, eta zan, ikusi nun berriz, eta ni, enun ikusi ber. Niri banda sonora. Bai, nahi, pelikula, bueno, las aktoriak. Ez dut sekula ikusia. Ez, nire favoritua zan, baina ja gero hori, oindala gutxi ikusi nun dezan unai, ama, por favor. Hola, mundua salbatzen, Los Ángeles de Charlie egon zan sexy necitiko aktore bat, ez da? No sé. No era Cameron Diaz eta bestea beltzarana ez da... Hauek ez dira? Txarona, igual konfunditu. Asiatiko ez.
Bai, pues Es Cameron un Diaz poquito for me, Qué Cameron guapas, Diaz, por Dios. Cameron Diaz benetan. Cameron Cameron Diazen estena kulerotan, gaina izan kulero, zian kulero batzuk de Superman, tal, hori egiten dantzatzen, dan ere estena favorito. Ikusiko dut ere bai. Baina eske gogorra da, oso gogorra da. Así que noinaz, hori. Así que, vale, eskerrik asko, Maritxu, Bai, eskerrik asko. hartu gaurria Nena, ikasitxeko sexoen markina itia dakau, 2.0. Sexoen markina. markina, sexoen donosti. Markina bastante puterio dago, así que ez da zaila. Bitxu, joder. Jungo Ze lekutan iztera itxusun. Bueno, Altxasun ere bai, bai. Nik beti, Bueno, ¿sabes baina hori gauza hona bat? da, ez? Podcast, bai, Bizilla, podcast, bizilla, bueno, bai, depende. Bueno, depende. Podcast hontan beti esan dut, altxasun ez dira inbestea da, regoten eta tal, Eta eske. ingintzi xalatuzu. Altxasura heldu naizenetik. Claro, kanpoan egon naiz 7 urte, tal, ez oso sartuta egon, bueno, gauza batzuk. Zer iso. Eta orain esan dezaket, hor ere puterio galanta dagoela. Sakanan, oroar. Sakanan oroar. Bai. Bueno, nik esan dezaket leharti behin ere baietz. Hombre, Ez nire inguruan ez da, nire inguruan, nire jendia, bueno, bai, me callo. Cállate, sí. Ala. Hala, venga, listo, Maritxu, eskerrik asko. Eskerrik asko, cariño. Zer diogu, zer diozu. Bueno, bueltan gaude. Zer diogu tartea dau. Eta bete egiten dugu horrela, Andrea, porque sartu diogu tarteari Calzadoras. Calzadorrarekin. Osa da, sin más, elkarrezketian bigarren partik. Gauzea, gai bat ipintxo guleamen. Eta orduan, zer diozu. Nik hasteko eta behin galdetu nahiko nizuke, ze hasieran ez dizugu galdetu, eta ematit kuriosidadea, noiz sentitu zenuen, zeneukala kontatzeko behar bat. Nik ez daukat oso argi hori. Niri betidanik gustatu zait gauza kontatzea. Idaztea, txikitatik gustatzen zitzaidan pilo bat. Eta gero gauzak kontatzeko errastasuna badaukat eta banuen. Eta sentitzen dut, albistegitan nagoenean, gauza kontatzen ari naizela. Azken finean gauza edo albiste txarrak gehienetan, hori egia da, baina bueno, azken finean da gauza kontatzea. Eta betidanik gustatu zait hori. Ez dakit noiz sentitu dodan hori, ze beti izan naiz oso timida, ez da? Vale. Bai. Orain ja esain beste, baina orain nago puntu batean nazela katu bat bezala, ez da? Nik lehenengo ikusten dut, analizatu egiten dut egoera, eta eroso banago, orduan bai. Gerturatu eta tal, baina hasieratik ez lastandu, ez. No? Lehenengo ikusi behar ditu gauzak. Vale. Eta txikian nintzenean, oso lotxatia nintzen, oso lotxatia. Eta beti amatxugaz, lagun gutxi euki ditut beti, ez naz, inoz esan holan esplendida. Gustatzen zait nire zirkuloa eukitzea, eta orduan, amari atentzioa deitu zion hori telebistan aukeratzea praktikak, ez da? Baina... Zuk aukeratu zen duzen telebistan? Bai. Ez dakit, izan zen, dana gertatu zen super erraz, baina ez da, holan, esan egon inoz, holan, karo, aita kamara zegoen beti eta ni beti kontetan gauzak, baina txorrada, hori, albistegi hori, edo bai dekogu, ez dakit, telebistako iragarkiak egiten dituen, edo aizpagaz desfile de modelos, aizpa urte bategaz, modelituak probatzen, eta aita grabatzen, eta señores y señores, aquí tenemos a Ollane, ez dakit, relako gauzak, eta hori gustatzen zitzaidan, baina nuen esaten txikitan izango naiz kazetaria. Esaten nuen irakaslea edo abeslaria. Abeslaria? Kantante de rock. Eta ondo kantatzen duzu? Hombre, nik solfeo eta korala egiten nuen eta pianoa jotzen egon. Dauzu hola talde favoritoren bat edo asko gustatzen zaizun kanta bat edo? Oso melomana naz, eta berriro be aita aterako da, hemen. Aitak beti danik, edo txikitan jartzen zituen zeuskan diska guztiak, direla, igual 500 baino gehiago, pues los Rolling, Doors, The Who, yo que sé, danak, Queen, danak, orduan, talde favoritua holan ez dekot, baina gertatu, talde bategaz gertatu zitzaidan gauza bat, eta batzutan lotxa ematen dit, baina Maroon 5-ekin gertatu zitzaidan bere diska guztiak euki eta
abesti guztia gustatzen zaizkidala. Orduan, ez dakit nire grupo Maroon 5, Ez dakit nire grupo favoritoa dan, baina azken abestiak eta azken diskak ez. Ez? Ez. Guk horrek esautuko seguramente geixen. Lehenengoa da, potentea, dauka jazz, blues, dauka danatarik, da oso diska polita. Hirugarrena, bigarrena, gero ja joan dira. Eta iaz egon nintzen Madrilen ikusten. Dala 10 urte edo Bartzelona egon nintzen, eta iaz Madrilen. Zenbat urte ditu pertsona honek? Ez dakit. Baina musika egiten noiz hasi zen. Kristona zuzenean, ondino. Bai. Bai. Bikotekideagaz joan nintzen, berak oparitutako zera bat zan, eta bera ere egon zan super gustora. Azkenean, abesti guztiak dira ezagunak, eta tipoak dana ematen du zenatokian, orduan. Talde favoritoa ez da, nik dauzkat abesti pilo bat olan gustatzen zaizkidanak, orain umeagaz noa beti kotxean Rock FM entzuten. Beitu. Bai, hori, berari gustatzen zaiolako pilo bat roka, orduan holan ikasi egiten du apur bat. Que guai. Vale. Zure semea doktrinatzen. Bai, veganismoan eta musika. Bai, justo horra juta. Oin pixkat gaixen sartuko ga, eta, lehen haitxetu izizun natural urten da veganizarela, badakigu bai, edukixe sortzazule horren ingurun, eta Instagramen bereziki ikusi izaituaz, zure bidixuketa, eitxozu militantzia bat horren ingurun, ez? Edo, Nik beti esaten dut nire Instagrameko kontua dela aktivismoa. Bada. Hortik ez dute dirurik ateratzen, eta ez da nire helburua, nik badaukan nire lana, eta komunikatzaia naizenez, nik komunikatu egiten dut horren inguruan, sentitzen dodalako dala nire planetarekiko eta animaliekiko daukadan zorra ordaintzeko. Orduan, nik egin aldo dana da komunikatu, igo, partekatu, eta que llegue a todo el mundo que pueda. Eta horregaz zeuzer lortzen da. Sentidu izarrara vegan izetearen edo antiespezisti izetearen edo sentidu ere izaitxue? Zezke, ni akortana ni izen ditzela 2 urtin vegani, ni sentitzen itzen rara, bat, inok sekixelako zehalneman janda zerrez, bi, zeuelako konstentzia. Ez, baina ez bakarrik hori, zeuelako beste inor nire ingurun behintzeto, errixen bezolan, estilora jate bana, zeu ezelako bez lekuk preparaute hortako, eta orduan esan egan, ostras, eske, denpora oso sentitzot, maren kontra nohilat hori, 2 urte egon itzela holan. Eta ene bala eitzen aktivismoik, ez ezer. Izala, gainera, osasun kontu bat. Maren kontra zoaz, eta da joango zara beti, mundua aldatzen ez bada, hori holan da, baina ohitu egiten zara. Nik uste dut, aktivismoagatik egiten badozu, berdin jatzula. Beste gauza bat da, egiten dozunean zure kasuan gertatu zen moduan, zure gorputzarekiko gauzak direlako, edo, osasunagatik, ez da? Hor sentitzen zara arraro eta gainera sentitzen dozu, joder. Bueltatu albadot, bueltatuko dut, porque eske nao eroso. Baina aktivismoagatik egiten badozu, ez dago atzera bueltarik, eske ez dago, eske zein dozu, porque aktivismoagatik egiten badozu da, irakurri dozulako, dokumentalak ikusi dituzulako, entzun egin dozulako, ez dakin nor horren inguruan hitz egiten, eta oso zaila da bueltatzea. Orduan, ni badakit arraroa naizela, eta oso euneko txiki horretan barruan nagoela, baina zait inporta, eta pentsetan dut egiten ari naizena onerako dala. Orduan, horrek, betetzen nau, ez da? Eta posik nau orain. Baina gogorra izan zen hasieran, porque, claro, ikusten duzu zure albokoek. Claro, zuk ematen duzu aurrera pauso hori, ez da? Zera zaiena, erabakitzea. Zaiena ez da gero niretzat, mantentzea. Hori badator. Pizkanaka egiten duzu, edo batzutan igual beste batzuk egingo du de golpe. Baina, adibidez, ezen duzen jaso, zuk erabaki sartu zentunin, ezen duzen jaso kontrako iritzisek entornotik. Ez nik adibidez jaso nitxun. Eta orduan, zan hasiratik, ja, txarto, eta... A ber,
komentario batzuk igual, bai, pues, nondik aterako duzu proteina, edo Mitiko, bai. vitaminak, Bai. eta ez dakit, hemen zure analisiak abertzelan dauzen, porque, claro, veganoa zara, eta de repente alboko guztiak nutrizionistak dira, ez da? Literal, es que literal, Claro, es que behi esnea daten ez baduzu, kaltzioa nondik aterako zu, beira. Kaltzioa topatu dezakezu, para empezar, tofu, brokoli, almendrak, garbantzuk, indaba zuriak, osea, dauz pilo bat, eta horiek, iturri horiek dira guretzako direnak, berez, porque zuk pentsa, osea, behi baten esnea norentzat dago diseinatuta. Bere arkume, Txalarentzat, txalentzako. ez da? Osea, Bai. eske berez, naturalki, behi hori, imaginatu behi bat, txerri baten, zera edaten, ez da? Ez da berarentzat, eta ez etikoki, dinot, zure gorputzari zenolako onura ekarriko dio horrek, ez da? Ez da zuretzat, ez dago zuretzat diseinatuta. Behin, nutrizionista bat agertu zen, Radio Euskadin esaten, oso beharrezkoa zala behi esnea guretzat, garatzeko ezurrak, eta ez dakiz zer, baina, bukatzen zuenean, esan zuen, bueno, esan behar da, gizakiak, historian zehar egin duen mutazio genetiko bakarra izan dela, behi esnea digeritzeko. Eta ez daukagu guztiok, Batzuk horregatik gara intoleranteak, eta ez da intoleranteak garela, da behiak ez garela. Hori da arrazoia, eta bera nutrizionistak esan zuen hori, azkenengo partean, bueno, behintzat onartu du mutazio bat egin dugula hori digeritzeko, porque berez ez da guretzat. Orduan, nire, norbaitek esaten didanean, bueno, eske behi esnea behintzatetan behar dozu, eta ama izan nintzenean, esnea eukitzeko, zure umearentzat, behi esneaetan beharko duz, eta bera. Osea, ni mamifera naiz, bale? Osea, nik eukiko dut nire esnea jaten dodalako hau, jaten dodalako, eta, no, baina ez egin barre, porque beste behin, egin barre, porque normala da, baina eske, irratian behin, errefusiatuen kontuagaz, galdetu zioten tipuari, bueno, ze bidali behar dugu, eta ze behar dozu hor, behi esnea batez ere, ama asko daude, titia ematen, eta behar dute behi esnea titia emateko, eta niko txan horrela da, por favor! Ai, madre. Eske hori ez da egia. Hori ez da egia, nik ez dut behi esnerik edaten, eta nire umea jaio zenean ennuen ja edaten behi esnerik, eta oraintxe bertan, oraindik ere ematen diot titia, eta badaukat esnea, eta ez dago inolako arazorik, eta ez dugu behar esnea bizitzeko, edan nahi badozu, edan. Baina bizitzeko, garatzeko, eta zure ume ondo egoteko, nire umeak ez du inoiz edan behi esnea, berak erabaki zuelako, eta ondo dago, altu, fuerte, sano, osea, ez dago arazorik. Orduan, nire prueba bibiente esaten dudanez, da, nire semea. Hortxe dago, ja. Eta ze uste duzu sortzen direla debate hauek guztiak? Ze sostenitu behar da ekonomia mota hau, eta sostengatu behar da moduren batean? Nik uste dut baietz. Nik uste, porque bestela litzaigukain beste afektatuko edo. Kontrako hau geratzen badugu, osea, mundua veganoa bada, eta zuk adibidez bihar esaten baduzu, orain veganoa izango da, baina hori esaten baduzu, zure status quo guztia aldatu egin behar duzu. Eta atera behar zara, erosotasunetik la zona de confort, ez da? Orduan hori da zaiena. Eta guk badakigu. Eta orduan, norbaitek esaten duenean veganoa dala, hasten gara, pentsatzen, jode, pues, porque nire aizpa egin zanean vegano, nik esan nion, hartu nuen urdaiazpiko zati bat, eta esan nion, nik ezingo nuen. Horrela. Zer iso? Horrela. Aizpak esan zuen maian, nik ez ditut animaliak jango ja, que sepaiz, nik esan nion. Nik ezingo nuen. Eta ze momentotan ordu nahitzun klik? Aizpari ikusi nionean dana aldatzen, dana... Berak ez zuen aktivismoa egiten nigaz, izan zan bere eredua. Eseri mahaian, bere gauzekin, nik probatu, esan jode. Ez da hain zaila, eta gero aitaren hazi hori naturarekiko eta animaliekiko, eta katuan eukan eta esaten nuen. Katuagaz daukadan loturarekin eta ikusten zenolako empatia daukadan nire katuagaz, zergatik ez. Niko horatzen dut, ez dakite
gogoratzen duzuen El Pozon egondako Jordi Ebolek ateratako bai. zera eskandalo hori, La Granja del Infierno, eta Bai. eta nik ikusten nengoen nire katuagaz, eta gogoratzen dut, orduan ez nintzen vegano, hartu nuen nire katua, besarka de manion, eta esan nion, bueno, baina nizu babesten nago. Eta erabaki nion, bueno, ja, El Pozoko zera, ez dut erosiko berriro be. Baina besteak bai, porque El Pozo bakarrik da. Orduan, Ja. hori da, deitzen dana, disociazion, ez da? Bai. Disoziatu egiten dugu, ez? Nire katua babesten dut, baina hemen dagoena ez da animalia bat, eta nik jango dut. Eta orain telebistan ikusten arena zena da, bakarrik El Pozo, baina bestea, Campo Frío edo dana dalakoa, hori bai. Hori honegaz ez dago arazoa, orduan. Nik momentu horretan behar nuen disoziazio hori, nire bizitzagaz jarraitzeko, niri gustatzen bazait jatea un sándwich de jamón y queso, nahi dut, un sándwich de jamón y queso, Ja. eta orduan nik hori ez dut aldatu nahi. Baina, klaro, gero azten zara, no? Dago urraiazpiko veganoa, eta gazta veganoa, eta jaten dut sándwichean, eta jazta. Nik aldera bat daukat, jakin nahi dut zein den zure iritzia, bueno, hemen Euskal Herrian jende asko bizi da abeltzaintzaz, eta zuk hori nola bizi duzu, edo zer iritzi duzu, eta desberdin ikusten dituzu esplotazio hauek makrogranjekin alderatuta adibidez? Osea, ze iritzi daukazu? Eukigendun hemen, gonbidatu bat, haitzetu zitzu zena Euskal Baserrixetan berak diferente ikuste bala asuntu, orduan ulertze bala zuen ikuspuntu, baina berak beste modu bat ikuste bala txikitzetik baserri baten azizalako nintzak. Ez noiz akordatzen, bale. Bai, a ber, hemen badaude esplotazioak eta esplotazioak. Danak dira esplotazioak, porque esplotatu egiten dira animaliak, euren gure onerako. Es más, horrela ditzen zaie, esplotaziones. Claro, es que izena horregaz ja, pues, ni ez nago horren alde, esplotazioaren alde ez nagoelako, baina ikusten ditut desberdintasun horiek. Ikusten dut ez dala berdina makro-granja bat, eta pues ez dakit, hemen txerrien granjak hemen ez dakit asko dauzen, baina bueno, behiak. Baina ez hartzai bat, bere hartaldearekin idiazal gazta egiteko. Nik onartzen dut euren bizimodua dala, eta nik nau beraien kontra badakidalako betidanik hemen egin den gauza bat dala, baina ni orain nire momentu honetan nau ados. Nau ados, porque eta behin irakurri nuen emakume hartzai baten artikulo bat oso adierazgarria izan zana, hemengoa, neska zan eta bi artikulu ziren, ez da, bat zen deitzen zan ilusioa edo horrelako zerbait, jaiotzen zirenean arkumeak, zelako ilusioa zeukan, eta berak deskribatzen zuen zelan maitatzen zituen euren ardiak eta arkumeak eta sentimendu hori, eta nik badakit kasu honetan neska ez zegoela gezurretan, baina gero bigarren artikuloa deitzen zan traizioa. Traizioa zergatik, jaiotzen direnean arkumeak, emeak badira, izango dira esnea emateko, eta ardi gehiago eukitzeko. Baina arrak badira, direktamente mataderora joango dira, eta berak, hartzaiak, badaki, eta orduan, traizioa deitzen zan, bere barruko sentimendua zalako, traizioatzen ari zala euren hartaldea, eta zelako minagaz hartzen zituen arkumeak eroateko mataderora, eta ezin zituela aurpegira begiratu ardiak, orduan. Hori izan zan niretzat, nik ulertu nion bere partea, noski, eta esan nuen, behintzat onartzen du alde hori ez dala oso naturala. Porque si nace sembra ondo, baina arrabasara eta behiekin berdin gertatzen da. Bai. Orduan, ni enago horren alde. Enago beste espezien bizitzaren erabak, gu daukagun gaitasun hori, ez da? Animaliekiko. Bai, zu biziko zara, zu ez, zu nire etxean. Bai, bigarren mailako espezixa bat lez reto guztua. Claro, evoluzioaren izenean egin duguna ez dauka izenik, orduan. Egongo dira zerak diferentziak, bai. Baina nik ja ezin dut, ez nago horren alde. Vale. Baina, bueno, inoiz ez dut egin ezer atakatzeko beraiek, eta artikulu hau aipatu dut, irudikatzeko hori beraiek ere euren
parte emozionala ere badaukate, ze zaila da, baina parte emozional horregatik naz ni veganoa, baina euren bizimodua da. Bai, hori, Baina, claro, askotan esaten da, eta orduan zer egingo dugu? Hombre, a ver, aldaketa ez da etorriko de la noche a la mañana. Hori hola da, etortzen bada, egingo da pizkanaka, eta lehen, adibidez nik beti jartzen dut adibide berdina. Lehen, disketeak egiten zituztenak, orain, CD-ak egiten dituzte. Ja. Orduan, gauzak aldatu egiten dira, eta aldaketa ez da berez txarra. Ja. Orduan, bueno, ez dakit, nik inoiz ikusiko dudan aldaketa hori, baina beti, errespetuagaz, nik defendatuko dut nirea. Eta gustatuko litzaidake emakume honi elkarrizketa bat egitea, porque iruditu zitzaidan bi artikulo super politak. Horren inguruan, eta aktivista batek pasatu zitzaizkidan hori. Posible duzu, ez? Bai, daukat fitxatuta. Gainera blog bat dauka, izena orain ez dut gogoratzen, baina, bai, igual berak ez du nahi izango, baina... Bueno, ojo, igual bai, Andrea, igual bai. Igual bai. Iruditu zitzaidan oso erreflexio polita, ez? Ilusioa, baina gero traizioa. Eta sare sozialetan... Amaitu behar dugu, bai, azkenengo galderita listo. Sare sozialetan honi buruz berbainde, kritika jaso izezu, zeukizu heitik, edo... Bai, asko, gero eta gehiago gainera. Bai, gero eta gehiago. Bai. Zer iso? A ber, nik jarratzaile gutxi dauzkat, baina, bueno, batzutan igual bideo bat viralizatu egiten da, eta orduan, pues, hori iristena, quien llega. Pues, aurreko egunean, pues, egin nuen chorizo veganoa. Pues eso no es chorizo, será lo que tú quieras, pero eso no es chorizo. Llámalo como te dé la puta gana, pero no lo llames chorizo. ¿Y cómo quieres que lo llame? ¿Tubo de soja texturizada con pimentón dulce o picante? Es que, a ver, zergatik ez daba chorizoa izango. Ni jasoten itxun kritikak, ontxebe jasoten itxuaz, esne vegetalai esne deitzearen. Bai, ez que ezin da, Irakurri dut, bai. Te de soja deitxun. Bai. Baina ezin da, berez. Legalki, Zer iso? Hombre, Europako Parlamentuak debekatutako. Ez que bai, zerbait irakurri nuen. Ni saiatu ziren hamburguesak eta saltxitxak tubo eta disko vegetalak deitzen. Hori esen aurrera atera. Baina hori beti da lobi karnikoa, Osea, hori da horrela. Eta esneagaz saiatu ziren, eta horregaz lortu zuten, porque lobi lakteo es más fuerte. Esan behar da, bebida. Bebida, hori da. Bebida de soja. Bebida de avena. Baina, leche de koko eta leche hidratante esan dezakegu. Leche de koko esan dezakegu. Horretan ez dago konfusiorik. Osea, zuk leche hidratante hartzen badozu, badakizu ez dozula edan nahi. Edan behar. Osea, ez dago arazorik. Leche hidratante, leche desmaquillante, de hecho, leche limpiadora. Horregaz ez dago arazorik. Baina leche de soja esaten badozu... Eta zeba leche de koko, ez? Hori da iguala da, ez? Porque no es de beber. Leche de koko nik eratot? Bueno, baina horregaz ez dago arazorik. Ez dagoelako kompetentzia handirik. A ver si ezin denedan leche de koko eta zuzabiltza hor tragoa. A ver, Kompetentzia zera bat da. Eta esne vegetalak daude horrela. Lobi lakteok zer egiten. Kontuz, que aquí me está bajando. Ja. Horrela da, baina guztietan. Dago dokumental oso interesgarria horren inguruan, Food for Profit, lobien inguruko YouTubeen dago. Eta horri buruz hitz egiten dago, eta europarlamentario bat grabatu zuten de Estrangis, eta horre esaten ditu gauza batzu. Ostras. Bai, interesgarria. Vale, pendiente. A ver, Food for Profit. Food for Profit, bai. Oso gomendagarria. Vale, entzulei ere eta ikuslei ere esango diogu, bai, nahi badute ikusteko. Guk, bueltan, entzungo dugu entzularen galdera, eta Andreak erantzungo du. Entzulearen galdera. Bueno, bueltauga, eta guazen entzuta barriro, Mailik eta Leirek bialduteko galderi, Andreantzat. Kaixo, gu Leire eta Maili gara, tamen da gure galdera. Zuek estanurtarrak izango bazinate, zer izango zen planeta honetara iristean egingo zenuketen lehen gauza. Aio! Bale, eskerrik asko galderi gaitxik, eta baina Andreak erantzunen bidau. Bueno, horren inguruko kamisetak egin dira, kamiseta veganoak. Etortzen direla, estralurtarrak, eta esaten dabe animaliak eta gizakiak daude. Eta gizakiak, eraman! Eta estralurtarrak esaten dute ez, zuek ez, animaliak. Eta hartzen dituzte animaliak, eta aur. Me suena. Egin duzunean horrela, posible da, memeak ere badaude, baina kamiseta batzuk ere ikusita dauzkat. Jarri behar dut kamiseta. Eta zuk zeingo zeunke?
Nik? Bai. Osa, Estrela Lurtarra izango bazinezu, eta Zer egingo nuke nik? Bai, lurrera heldu. Aldrebes ulertu dut. Ez dakit. Ez da izen bier super gauza kurraue, izeleike kafe bat hartu, eta... Bai, Alba da, zerbait Bai, baina ez dakit auskalo. Galdetuko nuke, zen nolako egoera dagoen euren planetan, joateko, porque hemen gauza dago bastante jodi dute. Total. Orduan, zeran dekozu ez gauzak hor, porque hartuko dugu kafe bat, eta igual me merece la pena. Hemen ez dakitzen bat teleberri geratzen zaizkigun, Ja, literal. Gauza dago un poco de aquella manera. Aitzitzu zengo zeunke? Ni sin más, espaziontzian helduko banintz, jo que sé, derrape bat horre larreren batean, eta derrapeko zera utzi eta piratu berriro. Sin más, baten bati soroa joditzeko. Eta listo, eta joan. Ni seguramente amengatuko nintzake, helduko nintzake ona. Markina directo. Markina directo, hor, zelai erdixen ogatu, esango nogizue, ala, amengatzen da temporadita bat, eta markin gatuko nintzake. Igual, Estrela Lurtarrena, bai, baina momentuz amen. Vale, bueno. Momentuz markinen. Eta listo. Vale. Bueno, ai, Oparixe, ja bukatzeko, Andrea, oparitxo bat daukagu zeltzako. Ze izango te da... Oh! Atera, horretik ezakegu zer den. Bueno, eskerrik asko. Zure gorsaria benartzeko. Bueno, umearen txat, porque vale. ematen didaten opari guztiak, ematen dizkidatenak beti, beraren txat. Azkenengo zera baten egon nintzen eta taza bat eman zidaten, eta beraren nada. Bueno, Andrea, ba, gustora goza? Bai, oso. Gure bai, bueno, ni behitzen bai, oso no, gustora. Asko pozten gara, zu hemen eukitzeaz, karo, zugu ezikera ipatu. Hore bat. Teleberriko, gaur eguneko ezakit, gaur egunen bai ateratzen naz, bai. Orain pantailetan. Bai, pantailetan nago, eta gero ordezkapenak egiten ditudanean, teleberrin egiten ditut. Aurkezten, bai. Baina pantaiak egiten ditut bietan. Vale, oso ondo. Ba hori, ikusi hor, Andrea, eta, bueno, zu ezagutzeko leku polita uste dut dela. Bueno, jarraitu Andrea Instagramen, nola da Instagrama? Handiarriza vegan. Vale, ba jarraitu hortxe eta ikusi errezetak eta hori guztia. Eta zuei, beti bezala, eskerrik asko musu handi bat, eta beste bat arte. Hala.